Lehenengo txuri punta bia txori, beste guztien artean txikia dekori. Lara, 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 lara. Bigarren txuri punta bia txori, beste guztien artean nagia dekori. Lara, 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 berra errepeta. Gero hirugarrena, beste guztien artean luzia dekori. Dian bezalakoak, ez dakizu. Ta laugarrena bizkorra, bizkorra daleko. Ta laugarrena balodia. Hau txikia, hau nagia, hau luzia, hau bizkorra, eta hau lodia.